kaso, ongi etorria, bi interes mota desberdin ikusiko ditugu. Batetik bakuna eta bestetik interes konposatua. Baina jakin badugu zer den interesa. Bankuan edo aurrezki kutxa batean dirua sartzen badugu, edukitzeagatik denbora bat, adibidez urte bat edo bi edo behar dena, orduan dirua emango digute. Eta alderantziz, dirua eskatzen badugu, orduan guk banketxe horri dirua itzuli beharko diogu, ez eman digutena bakarrik, baizik gehiago. Zein da bi interesen arteko diferentzia? Interes bakuna proportzio bat da. Ikusi zazuen zer den proportzioa, gogoratu zaitezte. Eta interes konposatua, progresio geometriko bat. Hori ere, begiratu dezakezute beste bideo batean. Orduan, hori nola kalkulatzen da? Formula hauekin. Esaten da, interesa lortzen duguna bukaeran, izango da, kapitala, K, bider urteko korritua edo eskatzen duguten eunekoa, bider denbora, normalean urtetan izaten da. Baldin bada hilabetetan, egin beharko genuke, zati 12 ere, bai. Orduan, 3 bidertu, zati 100. Interes konposatuan, azken kapitala berdin, ikusten dezun bezala, kapitala, hasirakoa, bider bat gehi, hemen, jartzen duen bezala, urteko korritua, zati 100, parentesi artean, denbora urtetan. Orduan, egingo ditugu 3 problema eta nik uste dut horrekin gehiago ulertuko dezula. Az gaitezen lehenengoarekin. Bezero batek bere aurrezkiak inbertitu ditu euneko 2,2ko korrituan. Horrek esan edu urtera emango diotela 2,2. Esan diote 5 urtean 1.320 euro irabaziko dituela. Orduan hemen esaten dugu, zenbateko kopurua inbertitu du? Datuak dira orduan. 2,2, 5 urte, pentsa dezagun 1.320 euro hauek interes bakunarekin lortu dugula. Orduan, interesa 1.320 euro. Gero bestetik, kapitala, hori da ez dakiguna. Urteko korritua, zenbat da, esan dugu, 2,2. Euneko 2,2. Eta azkenik, denbora. Denbora, 5 urtetan. Horain, formulan ordezkatuko ditugu. Izen bada, 1.320 berdin. Zatiki bada, kapitala ez dakigu. Urteko korritua, 2,2. Bider. T, denbora, 5 urte. Zati 100. Orain, egin behar duguna da, K isolatu. Hortarako, berekin daudenak beste aldera pasatuko ditugu. Zatitzen dauna beste aldea bidatzen. Ordan da, 1.320, bider 100. 2,2 zatitzen, bidartzen ari delako. Eta 5 bidartzen ari da, baita ere zatitzen. Eta hori izango da, kapitala. 12.000 euro. Horrek esan nahi du, guk sartzen badugu 12.000 euro, 5 urtetan, euneko 2,2 lortuko ditugula diru edukitzagatik kutxa horretan, 1.320 euro gehiago. Bigarren problema honetan, esaten du, kalkulatu 5.000 euro interes konposatuan, beraz hemen, inbertituta lortzen den kapitala. Horra bera galdetze dutena, kapitala. Azken kapitala. Urteko, euneko 2ko interesak 5 urtez. Orduan, aurreko probleman bezala, 3 datu jakingo ditugu eta bat faltako zego. Orduan hasiko gera. Azken kapitala. Hori ez dakigu. Hasierako kapitala, zenbat diru jarri dugu? Bai, 5.000 euro. Hurrengoa. Hor jartzen bezala, kreditua. Edo urteko korritua. Euneko 2. Hora jarko dugu 2. Eta denbora. Denbora 5 urte. Ikusten dezun bezala, 3 datu badakizkigu eta bat faltako zaigu. Horan,
hauek ordezkatuko ditugu formulan. Kapitala azkena, berdin. Asiako kapitala, 5.000. Hemen unitateak ez ditugu jarriko, Bat gehi, urteko korritua, 2. Zatiehun, eta urteak esan dugu, 5. Orduan, hau sartu behar dugu, kalkulagailuan, eta ateratzen zaigu 5.520. 5.520,40 euro. Hoi izango ezake, lortu dugu dirua. Lehen hogei duen 5.000, eta behar ditugu 5.520,40 euro. Azkeneko problema irakurriko dugu. Kalkulatu urteko 3,2 interesean edo korrituan, 4 urtez 2.000 euro interes bakunan eta konposatuan inbertituta lortzen den kapitala. Ordan galdetzen digute bi modu, edo bakunean edo konposatuan. Gogoratu zaitez, esaten dugunean urteko korritua edo interesa gauza bera dela. 3 datu jakin behar ditugu. Orduan ditugu batetik 3,2. Horra hori da urteko korritua. 3,2. Bestetik dakigu denbora. T. 4 urte. Eta badakigu hasieran jartzen dugun kapitala, ezta? Zenbat den? 2.000 jartzen dugu. Eta galdetzen dute zenbat diru lortuko dugun pasatzen direnean 4 urte horiek. Datuak badaude. Horran, guri eskatzen digutena da, batetik interes hau eta bestetik azkeneko kapitala. Horran, ordezkatengo ditugu. Jarriko dugu lehenengo interes hau. Interesa berdin, kapitala 2.000. Bider, urteko korrituan 3,2. Bider, T4. Zati 100. Eta hori da 256 euro. Hori alda erantzuna, esaten du, lehen zenbat kapital lortzen dugun. Orduan, jakiteko zenbat lortu dugun, erantzi behar dugu hasierakoari. Guk zenbat gendun hasieran 2.000. Zenbat izango dugu bukaeran? Izango dugu hasierako 2.000, gehi, orain duguna, 256, gehiago. Horrek esan nahi du, ditugula 2.256 euro. Hoi da, lortu duguna. Orain, ze gertatzen da konposatuan. Konposatuan jarriko dugu kapitala azkena, berdin, Asiako kapitala 2.000, bider, bat gehi, urteko korritua 3,2, zati 100, eta fatazegu urteak direla 4. Kapitala azkena berdin 2.278,55 euro. Ikusten dezun bezala, interes bakunean diru gutxiago dugu konposatuan baina. Eta hori zergatik da. Interes bakunean urte ematen digute diru berdina beti pentsatuz 2.000 euro ditugula. Orduan, lehenengo urtean 2.000 euro dituzu hainbeste. 3,2. Bigarren urtean 2.000 dezu, tori, beste 3,2 horrela. Baina zer gertatzen da konposatuan? Konposatuan, urtea bukatzen denean, ez dizute ematen 2.000 eurogatik 3,2, baizik, jaz ditugu bilako 2.000, izango dira adibidez 2.100. Orduan, ematen dizute 2.100-gatik 3,2. Eta horrekoan, bi urtetara izango ditugu ez 2.100, izango ditugu behar bada 2.200-gatik ematen digute 3,2. Horra, beti joaten dira gehiago hemen baina. Ditugunean hemen bezala 2.000 euro la urtez, bueno, 12 euroko diferentzia ez da asko. Baina kotxe bat erosterakoan, ja diferentziara biderrama, hala, 120 euro, 200 euro. Eta etxea erosterakoan, 1.000 euro batzuk dira. Orduan, interes konposatuan,
kontuz, eman interesak handiagoak bihurtzen dira interes bakunean baina. Eta ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur.